Andoni, arratsaldeon, ongi etorri. Ondo? Bai, ondo bai. Begi lasai. Sofa hundia daukagu. Bai. Lekua bada denentzat. Jarteko mogu, bai. Epa, horrenxe, goxo hemen deko. Andoni, ajeazi izaten da hundiagoa, Carmen jaietakoa, ala larun bateko omenaldi edo festa horrek utzi dizuna? Bueno, bata izaten da gorputzeko eta besti sentimentala, ez? Bueno, zapateko politxin izan, inguruko lagunek eta etorri ziren, eta bueno, apur bat asko, ez, larregi bez, ospatu duen, baina, bueno, markinen deukoten asmu hori beste bat iteko potolo xamarra herrikukin da hori, bueno, ordureko lagana zan ospakizun handizek. Bueno, esan dugu sofa hundi xamarra dela eta esan beharko diogu beste norbaiti sartzeko, ez da? Bueno, leku bada. Bai, bueno, bera pilotaria ez da, baina pilotekin jolaztea gustatzen da, zergatik ez. Biba, Marta Elvira. Ze pilota mota, arratsaldeon. Galtza txuriekin etorri da, Bai, gero. Asmo izango du, tantu emat egiteko. Eta hemen txedaukat Antoniren opariat. Oparita guzti. Aste honetan prestatutako oparia. Pista bat eman dezakezu edo ez? Ez. Bueno. Baina maitasun osoarekin prestatu dugula hori esan dezakegu. Nahiku da orduan. Bai, ez da? Bai. Ordeko dugu eta gero. Zure martisten oparia hor barruan dago. Martisten oparia mentxe. Bueno, aurrerago ikusiko dugu. Baina hundia da oparia, Uste nazuan sartzen dala sobre honetan, baina hundia da, Ederki, Marta, horrentxe izango gara zurekin. Andoni, txapelak edo lagunak? Zer balio du gehiago? Joder, nire kasuen txapelik izteuket, bueno, mosti esan zapatun pare bat, eta horrek ez dakit, nik uste txapelketa baino gehiago balio da bela, ez? Lagunek emondako txapelak. Nik esaten duten ez dutela bihar txapelik euren berotasun hori somatzeko, eta bintzete nikon lagun horrekin egunero daukaz txapelak. Ze politxa. Eta zure pilotakideek, zure ustez nola gogoratuko zaituzte? Bueno, rebote, jote, pelotari moduen ez, harrik ebena zeltzen, orduen beti alegindu izinaz elkarrekiko giron bat sortzen, beti erdi tontuan egin, da berreatzuk egin, da bai kantxe barru, bai kantxetik kanpora behar izan da benin horre gonazena pentzitot nazela, eta mendik aurrera horre gonaz. 11 urte, profesionaletan, nola labur bilduko zenuke, aro hau? Motza, bai, motza oso. Esatetzute privilegiatu bat izin naz, ixean 12 urte izin diez, lehengo unetik akorratzen naz, momentu txarrak asko, lezinoi mordo bat, baina beti jakin izin dute momentu honak harrapetan, ez, lezinoi be, inguruko inoteko denpora geixea, beste gauza batzuk, aparte internaut da bakarrik enbiarri, beste gauza batzuk itxina bazan, lezioko garai hartan, eta aukido da bizimoduaz, ezin azke jau, inundik inolabez. Eta lagunak eta frontoikideak denak kontutan hartutan nolakoa da pilotarien arteko harremana? Esatetzut, azkenien danok minuz baino koarro gaztiu deula pentsatzen dut, ez da medizi egote 3 urte edo da, lehen gehiago zan, veterano gehiago zeuzen, ni deuten nien, baina danak egota 3 urte, dena gazte. Orduan, ni ez da hirugarren zarrena edo nintzen, eta hausetik zazut, azutue, asko aldatzen da, ez? 22 dizein edo 30ko dizeinin, ez? Nire utama zenien, jenti 30, 32, 35, jenti asko zauen, jagumikin, entreneta atortezin, beti orlojoi begire umien biek unbiot, ezin dogeatu bazkaltzen, zehakunen biot, oin difenti, ez? Kompetentzi gehiago da, ez? Azkenean gu beti gabiz alkarri futbolin moduen. Postu batentzako burruka, ni beti horre bilina zen pelotarienaz, eta baina alan dago ondo luten gaganok eta taldea ona, polita. Aldageletan zin da gai potentena, orduan, garai hortan pardelak izango ziren, eta gaur egun... Bueno, orduen bezien pardelak. Batez behe, esan aldizenak, kotxiek esango dut, betiko kotxiek, kantak, baskarizek, afarizek, bakotxaiek guztitako zuenak, eta nik guztot gehien antzerako guztu dugu zela danok. Bai, deportiek, era batekoek, biziletan, mendiko karreak, edo pelikulak, feriak. Pelikulak, edo zer. Andoni, lagun artean esan zenuen agur, eta guk ikusi egingo dugu. Hau izan da Andoniren agurra. Korridorean barna ordoa, Markina Xebengo, mutila, eta ze pilotari sorta dagoen hemen, lehen da bizi, Markina Xebengo eta Munitibarko pilota eskoletako aurre eta gaztetxoak,
neska eta mutil, eta gero enpresako kideak. Lagunak hortxe gertu izango, gaituzu nahi duzunean, gaituzu nahi duzunean. Iñaki Artolaren bertsoa ederki biribildua, Aimar Olaitzolarekin Iñakako final nagusi batean sartu zen, ez zuen txapelura irabazterik izan, baina gaur eman diote bat, eta rodatuta letra asko ageri ziren, nik uste beste bertsoren bat ere izango dela. Eta baiko pilota... Bertso eta guzti, Horren gainera txapelketa nagusian murgilduta gaude. Zema puntu emango zen izkioke, Iñaki Artolaren bertso horri? Zuek esan goztuzu hori ni baino bato, baina, ni bintzat asko guztu baten, eta, badakiten ez zer da nola, hor derrepente urten da kantetie, baduke beran meritu, eta, bai, abidez lagune handiz eta lankide ona izan da, eta asko eskertzen dut, hemen. Zen nahiago, bertso bat edo rantxeraren bat aukeran? Hori ez dakit, gaina oindela gitxe hona rantxeak entzuten bilbon behai, da, horrepe guztu batez, así que, bakoitzantako leku egoki bat, momentu egoki bat topeti da. Bai, Artolari bertsoa nahiko ez da, ongi ez da? Ez ondo da, gero afaltzen botazti esan batzuk. Gehiago bai, bai, da kantau da egin duen, bai. Ez ere animatu zinen? Geldi. Hori hortako ordu batzu pasau bihartzen zin, eta kopa gehixegon bizin, baina, ez, eiku ingen du. Zuk esan duzu ibilbidea motza egin zaizula, lesio asko izan dituzu ibilbide horretan? Bai, ixe finaletik hasitxe, horri zen igual, segido hobetuen joatu duten momentu, igual, hori zen gozan. Eta horra zintzen ja pulmoni bategaz, gero sorbaldako operazioen leku da. Nina apurtu dut, nik ez dakite apurtu aldan gauzak. Eta nik uste da jarrezin jokatzen behar apurtuko nahazala. Orduan, hola nintzen da, eta ez datzen modun, onartu beti urtena oso ondo, beti aukiote jente hona inguruen, bai fizioak, lagunak, eta beti topau dut ondo urten bintzet. Orain ere behatza lotuta edo ekarri duzu, horre tapoia jarrita, esango dugu. Por cierto. Behatza hautsi ezurra aldakatik zati batzuk, bai. Behar izan duzu. Biurkina ere hautsi egin zaizu. Baina apurtzeko dan apurtzen da, edo ez da balixo, ez da balio hori erdipurdi ez. Apurtu, setu dana, eta dana ipini ondo barredo, eta venga, orduan bai. Aberi ez da izen brometakue, eta, holan izen da, eta ondo ipini lehenko hori da importantiena. Noski, orain humorez ari zara kontatzen noski, baina momentu gogorrak ere izango ziren horiek, ez, kirolari batentzat. Azkenin bertan momentun, igual, ez tozu asimiletan, ez, baina, gero egune pasabala, kontetu zari, ez tok, gehiago pelotari ikutuko, baina zehatzu modun, ja idearik ez teuken mediko batek ikusi, eta balorau, eta esaten benien, ez dut zerenik, hobeto da ondo ipini, gotan baurte ontsi misuz, galtzeko aukera da, esatzen marra, orduan. Hori entzun dugu aukera ez, galtzeko aukera bazen eukala. Oinez, barri dopazten bada bai. Azkenien, oin barruen zulobo handio iztiez, kaderako azurrek inkau, tornillo zar bat zartu, da ez dauke sentido askorik barriro behintzet pelotan jokatzen apurtzi. Izaten bada beste edozein bizitzako edozein arrotan, ez aztopotroan egitzen bintzet. Eta, zehazti, pelotan bintzet, arrizar bati joten gabiz, orduan kontu bizkatu bitzeko. Han ikusten da, kirolari profesional baten bizitza ze gogorra den. Eta ze sakrifikatua, ez da? Iruditzen zegu beti irabazi behar dugula beti, baina azkenean lesioak datoz, eta momentu txarrak eta gogorrak. Baina, preste hon bidau, ez? Azkenean gu bakigu harri bati joten gauzela eskukin. Da, hau ez da plastikozko peloti ez da, da, hau ez da, hau azur eta okeli da, orduan, holako harrizar bati gaina segun zinen jota bizkordator, ni jota lasarredarrei ez, baina, segun zinen jota bai, eta hor esku esartzi bagiz esan harrizkutzu da, eta bolan emetxu da. Andoni Aretxabaletari behin baino gehiagotan entzun diogu lesioi buruz hizketan horrela izan da. Ziarrenati Bizkaitarra nahiko lan eskuaz gainera besoan badu zerbait Aretxak. Eskuineko besoan, Besoa mantxotu egin zaio Andoniri. Badu hor zerbait. 22 eta 20 eta Andonik ere merezi ditu txaloa. Ze sufrikario
probak egin duguz, eta, bueno, agertu da, deugula, desgarro handi zamar bat deugula, eta, bueno, hile pare bat behintzet geldiko ondiko nazela. Suerte txarra du, eta azkeneko 3-4 urtien, batetik urten da beste baten sartzen nat, hasi nintzen pneumoni batekin, gero hankan bai, sorbaldan operazio bat, eskuen beste operazio bat, sorbaldan beste rotura bat, oinau, gerrine bai. Belarri ondoko edarra hartu dugu, ni bintzet, nezin nire maia emon eta bueno, azkenengo partidun aberia hori nahan, así que bai, bastanteko golpia urtekuen. Bai, momentu gogorrak ezta? Eta hori kantxan gertatu eta gero aldageletara joan eta buru altza. Bai, baina ez dut segiduen, Suertez, bueno, esatzen modun ekipo hon bat daukiot, bai, fisio, medikuek, preparadorak, lagunek, eta horrekin batera beti jakin izan dute bere alde hona topetan, eta, bueno, lana ondo eta gogor indez, beti urten dut ondo. Eta etxekoek zezaten zizuten? Etxean asko sufritzen da orokorrean. Bai, lehenengo esatu eztien gehiago zeintzeko. Gero gehiago entrenatzeko. Gero hasi nintzen dana egiten, eta ala handa apurtu nintzen, eta on zer, da on egin aldo zuen eta. Da, bueno, hola nintzen zen, eta, bueno, esatzen moduen, pixkat zuerte txarra bai, bueno, gauza egiten aldatu inabazan total, eta ala handa bueno, zuerte txarra eukidot, eta hola nintzen dut, ez da beste kulpablerik. Tira, aipatu ditugu lesioak, baina zuk diozu zure egunik zorion zuena, zure debuta. Bai, zela. dutez. Zergatik? Bueno, zu pentsau, txiki-txikitatik telebistan ikusten idoluak izango dut. Amets hori beti buruen, eta gero derrepente egun batetik bestera eurekin jokazen. Nik zuertiok inoan oinatzegaz debutu inoan, beraz eluz Pablito eta Belokin kontra, zelako 3 pelotari handi. Eta bai, kristo mozolo arpegi neuken, baina, bueno, egiz izan disfrutau naban. Mozolo arpegi ez dakiko, baina 18 urte zen uzten hor. Bai, herri osue frontoin zegoen, ez? Eta egiz izan oso rekordo itzela daukete egun hortatik. Bai, fronto barruen eta frontotik kanporakue, bai. Ruben Belokiren kontra, jokatu zen, Bai, gainera, esan bihot, 5 minutu horretik buru ezabalduan. Nola? Bai, saltoka berotzen, sekulo salto egizte behin gizonak, eta han saltoka hasi izan, eta joan bestorizeko atien kontra, eta buru salduan 5 minutu horretik. Ara. Eta puntuak eta jarri? Bai, puntukutan, pinitze izan, baina hori, kanpeo txapeldun handi bat da, eta zelan ez txakun igerri behin. Eta bai, egiz izan horre markineko frontoien, kriston egun izan zen, eta gero kriston egun izan zen. Etxean gainera. Beraz, puntuak aldagelan jaso zituen, eta gero partida eta gero ere bai, ezta? Bai, de todo. Bai, gaina faltzen da ana geratu zen, eta bai, ondo gizon porteu zen, bai. Bueno, 18 urte besterik, ez? Horixe esan dugu. Zure ustez zer ikusi zizuten, zer zen eukan hain gazte debutatzeko? Bueno, horre egiz izan txapelketa importantietan aurre honitzen, azkenengo urte terdi 2 urtien, da ero bai, goiko mailan huekuek sortu ziren, 3 pelotarik amaitu ben karrerie, eta, bueno, enpresak pelotari beharra zeuken. Eno izaten initzela egokizena, baina, bueno, zuerti bada gaur orduen basan, debutatzea. Eta, bueno, aukera emozten enpresiek. Lehenengo 2 urtiek txarrak izan ziren, ze, bueno, bai eskutatik gorputze egin barik, gazte hori dino, ofizioa ikesi barik, eta, ja, gotamoz urteko gizonen kontra hor egunero pelotaka daka, bai gernan, ez da, baina, bueno, lasterre gortu nintzen eta disfrutetan egonaz bai.